daitekeni, inoiz ez, smartphone berririk berritzeatik soilik. Orain, Euskaltelen bezero izateagatik estrenatu Samsung 5G tolesgarri hau, eta gero estrenatu mugikorra 2 urtean behin. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Bizkaia eta Gipuzkoako memoria historikoaren eta demokratikoaren legea onartuko dugu gaur ostegunarekin Eusko Legebiltzarrak memoria historikoa berreskuratzeko bidean politika publikoek jarraitu beharreko ildo nagusiak zehazten ditu araudiak, baita arau esparrua eman. Besteak beste biktimak aitortzeko eta erreparatzeko ekimen berriak zehaztu eta memoriaren kontrako ekintzak egiteagatik 150.000 eurorainoko isunak aurreikusi dituzte. Eguerdion guztioi, amabiak pasatan, iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea gaurkoan memoria historikoaren legea izpide. Izan ere, legeak bi helburu nagusi ditu, batetik gerra zibilean eta diktadura garaian arrazoi politiko, ideologiko edo erlijiosoengatik jazarpena edo indarkeria jasan zutenen erreparazio morala eta memoria pertsonal eta familiarraren berreskurapena sustatzea eta bestetik balio eta printzipio demokratikoak bultzatzea. Memoria historikoaz, 58 urte bete ziren atzo diktadura frankistak Jon Paredes Txiki eta Angel Otaegietako militanteak eta Jose Humberto García Baena, Ramon García Sanz eta Jose Luis Sánchez Bravo frakekoak exekutatu zituztenetik. Urte hurrena baliatuta sortuk ekitaldiak egin zituen dozenaka udalerritan Txiki, Otaegi eta Euskal Herriaren askatasunaren alde euren ekarpena egin duten herrikideak komentzeko. Askatasunan bilagoaz gu, ta gure betiko urratza. Harientzat gure arnaza, maitasun gareta indar. Irrintzi bat entzun da, menditon torrea, bazen udari danotik urriñan atzea. Gora gutarra! Ostera, Gogora Institutuak Urduñako espetxeko beste 2 biktima identifikatu ditu, Erne.
Politikarloko gaiekin jarraiki Espainiako Diputatuen Kongresuan Alberto Núñez Feijóo PPko presidente gaiaren inbestidura saioa egin zuten atzo eta lehen bozketan ez zuen gehiengo osorik lortu. Aldeko 172 boto eta aurkako 178 jaso zituen. Bihar egingo dute bigarren bozketa eta orduan nahikoa izango du baiezko boto gehiago lortzea ezezkoak. Baino alderdien hitzalditatik ondoriozta daiteken ez ordea ez dirudi lortuko duenik. Euskal Herria Bilduk gure ezezko borobila emango dio zure inbestidurari. Konplexurik gabe, zure alderdian eta ordezkatzen duzun bloke atzerakoiari emango diogu ezetza. Argi eta garbi esango dugu bai gaur eta baita ostiralean ere, gure ezetza hartuko duzu. Usted no será presidente porque su alianza con la extrema derecha le separa del país real que dice representar. La amnistía, señorías, no es el final, es el retorn a la política. No rebrà cap vot nostre, però no són només els vots que li falten a vostè. El que sobretot li falta és entendre que la realitat és força més complexa i diferent de la que vostès escolten a les seves ràdios de capçalera o llegeixen en els seus diaris. Lleva usted más de 2 meses apelando a su condición de cabeza de lista más votado como argumento casi único para exigir la presidencia del gobierno. A mí, fíjese, me ha sucedido igual que a usted. No voy a defender eso. Tengo principios, límites y palabra. Fíjese qué grandeza. La democracia del 78, que personas como ustedes pueden estar aquí. Feijóok berak eta PSOEk Sumarrek eta Kataluniako alderdiek hartu zuten hitza Herenegun eta Euskal Alderdien txanda izan zen atzo. Euskal Herria Bilduk eta EIOtak berretsi zuten ez dutela Feijóo Espainiako gobernuko presidente bihurtzaren alde bozkatuko. Nazio-auziari heldu zioten bi indar politikoek. Euskal Herria Bilduk agenda plurinazionalari eman zion lehentasuna eta EIOtak esan zuen Euskadi eta Katalunia Espainiako estatuan egokitzeko modua bilatu behar dela. Euskal Herria Bilduk gure ezezko borobila emango dio zure inbestidurari. Konplexurik gabe, zure alderdian eta ordezkatzen duzun bloke atzerakoiari emango diogu ezetza. Argi eta garbi esango dugu bai gaur eta baita ostiralean ere, gure ezetza hartuko duzu. No. Los votos de Bildu se los dejo al señor Sánchez. Yo no los quiero. ¿Qué ventaja tiene eso de que usted hable con un partido de Estado, verdad? Gracias a eso tiene usted la Diputación Foral de Guipúzcoa, porque somos un partido de Estado. Pero fíjese, ¿y yo por qué no puedo ser progresista igual que ustedes o igual que Bildu y dejar que gobierne el que gana? ¿No le parece a usted que yo también tengo derecho a ser progresista igual que ustedes? La verdad es que los votantes del PNV cada día aprenden algo más, señoría. Inbestidura saioaren analisia egiteko hain justu, Ino Aduriz eldiario.eseko kazetari dugu kameraren beste aldean, eguerdian. Eguerdian, kaixo zer mauz. Kaixo, tira, espero zitekenez PPko Alberto Núñez Feijóo Espainiako presidente izendatzeko lehen saiakerak huts egin du. Zure ustez, Inigo, egunotako kongresuko saioek zein argazki nagusi utzi dute? Bueno, nik uste argi gelditu direla blokeen politika batean murgilduta gaudela, ez? Feijóok lortu dituen babes bakarrak izan dira Voxenak, UPN eta Koalizion Kanariarenak, eta badirudi datorren legegintzaldian eskuineko bloke hori ez dela asko mugituko, ez? Nik uste hala ere PPren barruan
nahiko content eta eroso sentitu zirela Feijóok egin zuen diskurtsoarekin eta bar, eta momentuz, dirudi ez dela mugimendu askorik egongo PPren barnean, naiz eta biharko bozketan konfirmatuko den Feijóoren investiduraren porrot hori. Besteak beste, ikusten genuen lehentxago ere, nola EAJ-ko Aitor Estebanekin eta Euskal Herria Bilduko Mertxe Aizpurarekin sartu zen liskarrean Feijóo, biek ala biek nazio auziari heldu zioten investiduran eta Feijóok txanda bakarrean erantzun zien bi hizlariei. Nola erreparatzen diozu Euskal Alderdiek jokatzen dabiltzan partida horri? Nik uste argi eta garbi Euskal talde abertzaleek garbi daukatela nun egon behar diren edo nun egongo diren hurrengo legegintzaldian, ez? Eta izango da, ezkerreko proiektu baten atzean. Eta egia da, batez ere EAJaren kasuan, ez dela izango bakarrik ideologia ekonomiko baten gatik, ze desberdintasun handiak daude EAJ eta ezkerreko alderdien artean alor horretan, baino bai argi eta garbi daukatelako ezin dela eskuineko bloke horri, ezin zaiola bloke horri gobernatzen utzi. Batez ere, bloke horrek eta Voxek planteatzen dituen ideien artean alderdi hauen ilegalizazioa dagoelako mahai gainean, ez? Eta baita ere, Euskal eta Kataluniako autogobernuaren inguruan atzera pausoak planteatzen dituztelako, ez? Orduan, nik uste, irudian ikusten dugunak oso argi adierazi zuela, ez? Dikotomia baldin bada Feijóoren investiduraren, Feijóo eta Voxen investiduraren eta amnistiaren artean argi daukate, ez? Amnistia da, edo amnistiaren politika hori da Euskal taldeek babestuko dutena, hain zuzen ere PSOE eta Sumarrek osatuko luketen gobernu horrek planteatzen duena baita ere. Eta gauzak aurrela izanik, PSOEk eta Sumarrek ere foku garrantzitsua bereganatu dute azken egunotan, orain artean bazkia izan direnek ikusteko dago ez, pultxo berari eutxiko halko dioten aurreantzean, batez ere Sumarren barruan gailendu diren liskarrak aintzat hartuta, nola begiratzen diozu guzti honi? Nik uste hori Sumarren eraketa nahi zen, baino bizkorragoa izan dela, horrek akats batzuk izan dituela batez ere Sumarren barruan dauden alderdi hoien oreka mantendu ahal izateko, eta nik uste batez ere Podemosek bere ahotsa defendatuko duela hurrengo hilabeteetan, eta agian Jone Belarrari entzun genion bezala, aurreko asteburuan entzun genion bezala, baldintzatuko dute zein izango den gobernu horren osaketa, nortzuk egongo diren hor barruan, eta zein izango diren politika horiek, ez? Egia da Sumarren barruan, eta ez bakarrik Podemosen barruan, baita ere Sumar osatzen duten beste alderdien barruan, etzela oso ondo ikusi zein izan zen osoko bilkura, Kongresuaren osoko bilkura honetako partaidetza. Uste dute PSOEk ezkerretik irabazi ziela Oskar Puenteren interbentzio horrekin, eta Marta Loizena ikusi zutela oso ahula. Eta badirudi aldaketak egon daitezkela hurrengo hilabeteetan bozeramailetzaren inguruan. Horren esperoan, orain Pedro Sánchez Espainiako gobernuko jarduneko presidente eta hautagai sozialistaren investidura, urriaren 16 inguruan egingo delakoan dago PSOE, data guztiz itxigabe badut ere, izan ere, Junts eta RC alderdekin akordioak lortu behar dituzte lehen da bizi sozialistek, zer espero genezake Inigo? Atzo, alderdi sozialistako kideek esan ziguten 16ko data hori oso goiztiarra ikusten dutela, eta segurazki hurrengo astean izango litzatekela edo agian beranduago.
Gogoratu beharra dago urrian agenda politikoa oso aldrebesatua izango dela, badaude zita nabarmenak, eta uste dute agian azarorako izango litzatekeela investidura saio hori, edo urriko azkeneko astean gehien bat. Nik uste naiz eta azken asteetan esan den nahiko itxita zegoela alderdi subiranistekin lortuko den akordio hori, oraindik arantza asko dauzkala izteke, eta batez ere amnistiaren inguruan eta autodeterminazio eskubidearen inguruan ez dagoela akordio itxirik, eta behintzat alderdi sozialistako buruzagitzatik esaten digutenez, hurrengo asteak aprobetxatuko dituzte, ertz guzti horiek itxi ahal izateko. Ikusi beharko da baita ere, erregeak behin bihar Feijóoren porrot hori konfirmatzen denean, erregeak noiz deitzen dituen taldeak bigarren kontaktu saio horretarako, eta noiz ezartzen duen edo noiz izendatzen duen Sánchez hautagai bezala. Bada, investiduraren bueltako berri gehiagoren esperoan, hemen utzi behar dugu gaurkoz konexioa Inigo, mila esker gurekin tartetxo hau hartzearren eta hurrengora arte. Mila esker zuei hurrengora arte. Eta hauteskunden ondoren ez gabiltzala gaizlatuta, baina bozekin lotuta, bada besterik Nafarrako 77 kontzejutan ere hauteskundeak egingo dituzte eta azaroaren 26an izango dira. Nafarrako gobernuak sinatu du deialdian, maiatzaren 28an ez delako hautagairik aurkeztu. Ordea ekainean Espagnakekin harremanetan izan bazien ere, Euskal Herria Baik ez du hautagairik aurkeztu senaturako hauteskundetara eta beraz ez dute senataririk izango. Igandean ateratako hauteskundeen emaitzei begira, ezkerreko abertzalek esan dute Pirinio Atlantikoetako hautesle handien esku zela senatariak hautatzea eta azken horien erdiak biharnokoak izanik Euskal Herria Bairi zaiola iparraldeko erronka eta ideia abertzaleak defendatzea eta eztabaiden erdigunean kokatzea. Bestaldetik, Ipar Euskal Herritik mugitu gabe, Baionan esku horri fasista bat banatu dutela salatu dute.
Ondokoa irakur daiteke Baionan banatu duten esku horri batean joan beharko duzue borondatez edo bortxaz eta mehatxu hori musulmanei eta beste gisako islamistei egin diete. Oharrean jaso denez abisatzen diete euren kaleetan ez dutela belodun edo abaiadun emakumerik onartuko, ez eta bagutxadun edo txilabadun gizonik ere. Are gehiago Baionako kindegi bat jomugan daukate langile batek beloa daramalako. Musulmanei gerra egingo dietela ere esan duten. Testua bi orrialdekoa da eta Frantziako eta Euskal Herriko katolikoen gainbehera musulmanei egozten diete. Gehitu dute musulmanek Frantziatik joan behar dutela 1944an Alemaniarrak joan ziren bezala. Honela izenpetzen dute Frantziako eta Euskal Herriko erresistentzia katolikoa. Bada idazkia salatzeko agiri bateratua egin dute orain hainbat elkartek, sindikatuk eta alderdik, ala nola, etorkinekin federazioak, Euskal Herria Baik, Frantzia Intsumisoak, Labek eta CGTek antifasisten sareak ere salatu du idazkia. Eta Baionan garela 6 gizon atxilotu dituzte Baionako bestetako hilketarekin zerikusia dutelakoan. 21 eta 27 urte artekoak dira atxilotutakoak, 3 Bretainian atxilotu dituzten eta beste 3 Esonen, Paris ondoan erne. Gaiz aldatuta berriz fiskalak zigor eskaerak jaitsi ditu Leioako 5 aurkako auzian eta urte erdi eta urte bete bitarteko zigorrak eskatu ditu 2016ko istiluengatik. Hala 5 gazteek akusazioak onartu dituzten eta beste baten kontrako akusazioa erretiratu du fiskaltzak. Eta kartzela zigorrekin lotuta nazio manifestazioara deitu du Ankerkeria Stop plataformak larun batean Gasteizen. Aitor Zelaia eta Galder Barbado gazte arabarrek jaso duten espetxeatze agindua salatu eta biei elkartasuna adierazteko izango da mobilizazioa arratsaldeko 6 herritan abiatuko dena Gasteizko Artiumetik. Gazteok argi daukagu, absoluzioa besterik ez. Aitor eta Galderrekin gaude eta egongo gara. Antola dezagun haienganako elkartasuna. Honengatik guztiagatik, datozen egun eta asteotan, Euskal Herriko kale eta plazak hartuko ditugu. Iruñean mobilizazioa izanen dugu irailaren 28an. Ostegunarekin, 8etan Zumalakarregiren ataritik hasita. Eta irailaren 30ean, larunbatarekin, Gasteizen izanen den mobilizazio nazionalera batzeko dei egiten dugu ere. Gora Euskal Gazteria! Aitor eta Galder aske!
Eta Gasteizen garela eguerdiko berriekin amaitzeko, zer azpimarratu erreka Lehorreko auzoak 10 urte betetzen ditu aurten, eta urte hurrena ospatzeko igandera arte luzatzen den egitaraua prestatu dute. Ekimenak asteartean hasi ziren Andra Mari Zuriaren plazan eginiko bideo proiekzio batekin, atzon gudari eguna ospatu zuten erreka Lehorren eta gaurko ere hainbat hitzordu prestatu dituzte. Hemen asteburuan zehar eta honekin iritsi da magazineko lehen atalaren bukaera, eguneko elkarrizketa nagusiari bide emateko laster gara bueltan albiste gehiagorekin.
12:30 dira eta eguneko elkarrezketa nagusiari ekiteko unea heldu da. Elhuyarrek erresistente dokumentala egin du, antibiotikoekiko erresistente bihurtu diren bakterioen arazoa gizarterazteko. Elhurreiek egin eta ekoitzi du dokumentala eta zuzendaria eta gidoigilea Bego Zubia. Gaiaztegi da eta gurekin dugu gaiaren nondik norako guztiak azaltzeko. Ongi etorri, Bego. Eskerrik asko. Resistente dokumentala sortu duzu, ezta? Zein izan da erresistente dokumentalaren helburua? Guk Elhuyarren zientzia divulgazio egiten dugu, ezta? Eta orduan, duela pandemiaren aurretik, ezagutu genituen Teknopolis saio ekoizten ari ginela, erresistentzien arazoa ikertzen ari diren hainbat ikertzaile. Eta, gaiak erabat txunditu gintuen. Jakin bagenekien zerbait, antibiotikoekin arazoren badagoela, edo ez, baina zertan zen ez genekien oso ondo. Teknopolis saio bat eskaini genio, baina iruditu zitzaigun bazeukala hor, bazegoela beste lan sakonago bat egiteko aukera, eta orduan erabaki genuen proiektua saiatzea dokumental bat egiten, proiektu osatu genuen, eta hortik aurrera pandemia pixkat atzeratu zizkigun lanak, baina hortik aurrera saiatu ginen arazo hau gizarteratzen, iruditzen zaigulako ez dela oso ezaguna, ez ezaguna dela, naiz eta ondorioak gutako danok seguruenik pairatu ditugun, eta orduan, iruditu zitzaigun hor, zegoela lan bat egiteko, eta, informazioa zabaltzea izan da helburu nagusia, gero, bakoitzak erabakiak hartzeko, azken fina hori da zientzia divulgazioaren helburua. Aferaz da ezaguna, baina bakterio resistenten arazoak gizarte osoari eragiten dio. Zirkulazio istripuek baino pertsona gehiago hiltzen dituzte, eta gainera binbiziak baino hilko dituen, baina 30 urte barru gehiago edo lako zehose. Datuak pixkat, ez dakit beldurgarria diren, baina pixkat errespetu izatera gonbidatzen gaituzte. Gaur egun Europa mailan, Europa mailan dioz, Europa mailan datuak daude, beste leku batzutan, Afrikan edo Asian ze eragin daukaten, ez da horren ezaguna. Europa mailan eragin handia dakate, eta aurreikuspenek esaten dute, gero eta eragin handiago izango dutela. Funtzean, gertatzen dena da, o gertatu dena da, bakterioen gauza natural bat, hau da, bakteriak duela 4.000 milioi urte gutxi gorabehera agertu ziren planetan, eta bakterioekin batera resistentziak agertu ziren, beraien artean komunikatzeko tresna moduko bat delako. Eta bakterio eta resistentziakin batera antibiotikoak sortu ziren, gauza natural bat bezala. Guk, pertsonak, gizakiak duela markada batzuk, jakin genuen antibiotikoak erabil zitezkeela gaixotasuna sortzen diguten bakterioi aurka egiteko, eta orduan horra markada batzutan erabili dira antibiotikoak modu masiboan eta desegokian mundu guztian, eta ez bakarrik giza osasunean, baita ere nekazaritzan, baita ere animali edo arrain aztegietan. Pentsatzen nolabait bazirela olako molekula magiko batzuk, gaixotasunei aurre hartzeko balio zutela, eta horren erabilerak etzekala ondoriorik. Eta ondorioa izan da, nolabait erabilera horrek bakterio komunitateetan presio handi bat sortu duela, bakterio gaitasun ikaragarri badaukate egoera berrietara moldatzeko, pentsatu dezagun, pertsonak belaunaldi bat berri bat osatzeko, 30 urte behar ditugula. Bakterioak 20 minututan belaunaldi berri bat osatu dute. Orduan,
pentsa zenbat belaunaldi osatu daitezkeen egun baten, eta urtebetean zenbat belaunaldi osatu daitezke. Horrek ematen dien malgutasun handia egoera berrietara egokitzeko. Eta esan dugu erresistentzia gauza natural badirela, orduan, antibiotikoak modu masiboan erabili denean, beraiek erresistentziak garatu egin dituzte presio horri aurre egiteko. Eta gainera, elkarren artean trukatu egiten dituzte erresistentzia horiek, familia espezie desberdinetakoak, familia desberdinetakoak, trukatu egite dute. Orduan, ze gertatu da? Gaur dala eguna, mundu guztian zabaldu direna erresistentziak, antibiotikoen eraginkortasuna horregatik pixkat ahuldu egin dela, gaur egun danok ezagutzen dugu kasuren bat, pertsona gaixotu dana, antibiotiko bat ematen zaio, eta ez du uste bezain ondo erantzuten, eta tratamentu aldatuko dizu, eta beste bat, eta beste bat, eta beste bat. Hori da, bakterioak antibiotiko horren aurrean erresistentzia garatuta dituztelako. Orduan, gertaliteke, ez aukitzea, bakteria oso erresistente batek kutsatzen bagaitu, gertaliteke ez aukitzea tratamenturik. Eta horrek, ze ondorio dituen badakigu. Orduan, Azkenean gertu dena izan da, antibiotikoak hartzen ditugula, gaitz bati irtenbidea emateko eta gaitz horri aurre egiteko, baina azkenean bakterio horiek erresistenteak bihurtu dira gurean, eta orduan antibiotikoek ez dute balio, ez da? Ulertu behar da, bakterioak daudela mundu guztian. Eta bakterio gehienek ez dutela gaixotasuna sortzen. Oso modu errezan esan da, guri digestio egiten adibidez laguntzen digute. Eta ezinbestekoak dira, eta bestela ezingo genuke digestio horik egin. Orduan, bakterio gehienak onak dira. Baina bakterio gutxi batzuk gaixotasuna sortzen dute. Orduan, erabiltzen bada modu masiboan, baina ez bakarri pertsonei, ustetan, animalietan, mundu guztian daude itsasoan, erreketan, mundu guztian daude bakterioak. Antibiotikoak modu desegokien erabiltzen badira ez bakarrik giza osasunean. Ulertu behar da, antibiotikoak hamarkada luzez erabili direla gaixotasunei aurre hartzeko edo beste era batean. Orduan, presio egiten dugu ez guri gaixotasuna sortzen diguten bakterioetan bakarrik, baizik eta ingurugiroan dauden bakterioetan edo itsasoan daudenetan, ze gertatzen da? Bakterioak elkarrekin komunikatzen direla eta resistentziak trukatu egite dituztela. Orduan, guk zabaltzen badugu landa batean antibiotikoa, gaur egun ez da gertatzen, baina hori gertatu da. Zabaltzen badugu landa batean antibiotikoa, landa horretako bakterioek horri aurre egite diote. Orduan, aurre egiteko modua da resistentzia garatzea. Gero euri egiten badu, erreketara zabaltzen dira, eta gero itsasora, eta halako baten gertaliteke guri gaixotasuna sortzen digun bakterio batera heltzea resistentzia horiek. Azken fina, resistentziak guri gaixotasuna sortzen ez diguten bakterioetan baldin badaude, printzipioz guri ez daigu ezer gertatzen. Baina, gaixotasuna sortzen digun bakterio batera iristen badira, guk ez daukagu tresnarik. Eta hori gertatu da. Gero eta resistenteagoak dira, eta gainera datuen arabera, minbiziak baino gehiago hilko duela hemendik 30 urtera. Osasun mundu erakundearen datuek hori izate dute. Honi deitu izan zaio baita ere, pandemia isila, azken finean zabaldu dalako mundu guztira, eta mundu guztian gertatzen ari da. Badaude arreta edo vigilantzia neurriak, eta behar bada hemen ez, munduko beste leku batzutan sortzen direnean, ona abisu ematen da, baina, COVID-arekin ikusi dugun zeinen azkar zabaltzen diren gaixotasunak, eta gaur egun danok dakigu mikroorganismoei muga jartzea ia ezinezkoa dela. Orduan,
bueno, da arazo bat, kontu handiarekin begiratu behar duguna, eta, bueno, aldela, gutxitzen, arazoa mugatzen saiatu behar dugu, eta orduan, bueno, guk dokumentalean pixkat arazoa zein den ezagutzen ematen dugu, eta pixkat mugatzeko, bueno, adituek esate dute, momentuz honi buelta ezin zaiola eman, baina mugatu daitekela. Orduan, mugatzeko daitezken tresnak zeintzuk diren ezagutzen ematen ditugu. Tresna horiek ezagutzera ematen dituzue zuen dokumentalean, erresistente dokumentalean, aipatu duzu adituek ikusten dutela, ez dagoela atzera buelta eginik, eta zein izango liratezke irtenbide edo mugatze horiek, adibidez izan daiteke ez dakite, agian antibiotiko gutxiago hartzea, antibiotikoak indartsuago bihurtzea. Lehenik eta behin antibiotikoak esan behar da, inok ez dela pentsa antibiotikoa txarra dela. Osea, guk beste helburuetako bat izan daiteke antibiotikoak zer diren esaltzea, oso tresna baliotsuak dira gaixotasunei aurre egiteko, orduan ezinbestekoa da babestea. Orduan, neurrietako bat izan daiteke, datuek esaten dute, antibiotiko gutxiago erabiltzen badira, erresistentzia kopuruak ere gutxitu egiten direla. Orduan, lehen aipatu dudan gehiegizko eta erabilera txar horiek munduan ia leku guztietan debekatuta daude. Ja gaur egun oso asko kontrolatzen da bai giza osasunean bai albaitaritzan eta bai beste arrainastegietan edo nekazaritzan zenbat antibiotiko erabiltzen den, kontrol zehatz bat dago, ezin da edozela erosi, ezin da edozela eman, guzti hori oso kontrolatuta dago, eta helburua da antibiotikoak erabiltzea, behar direnean erabili egin behar dira, baina ahalik eta gutxien. Eta hori da neurrietako bat, beste neurrietako bat izan daiteke antibiotiko berriak aurkitzea, beste bat izan daiteke ja aukera, bakteria oso resistente horietako baten gaitzari aurre egiteko terapia bide berriak aurkitzea. Eta, bueno, COVID-arekin ikasi genuen bezala, neurri eraginkorrena da ez gaixotzea. Eta ez gaixotzeko, eskua garbitzea, bezain ohitura osasungarri eta behar bada, gure nagusiek horretan indar handia jartzen zuten. Ni umian nintzenean, gurasoek egunero gogorazten ziguten, eskua garbitu dituzue, zauriak oso ondo zaindu bertzirela, garbitu bertzirela, behar bada, keinu horien garrantzia ahaztu egin zaigu, zein dan. Baina oso importantea da, ez gaixotzeko, gaixotzen espagara ez ditugu antibiotiko behar. Ez batugu antibiotiko hori behar, arazo honi nolabait freno o galga jartzen laguntzen dugu. Aipatu berri duzu, zenbat antibiotiko gutxiago hartzen baldin badituzu, orduan eta erresistentzia gutxiagoa dute zure gorputzeko bakteriek eta egun nahiko zabalduta dago, adibidez, ibuprofeno, paracetamol, enantium eta olakoak edo zertarako hartzearena. Horrek ez du mesede egiten, ez da? Azteko nik kasetaria naiz, bale? Saiatuko naiz azaltzen, nik zientzia divulgazioan lan egiten dut, baina ibuprofenoa ez da antibiotiko bat, bale? Ibuprofenoa, paracetamola, dia beste sustantzia batzuk mina kentzeko edo antura kentzeko. Orduan, antibiotikoa da bakterio ematen digute, bakterio esaten digute. Ez, horrek virus bat daukazu, ezin dizute zer eman, pasako zaizu. Bueno, eta gur garai baten, bajuten ginean, eta konjuntibitisa dakat, mesedez, emaidazu antibiotikoa. Ez, hori, olako praktikak, gaur egun, uste dut, jun izan bagara farmaziara antibiotiko eskatzen, normalean ez digute emango, ezta? Baina ez digute, emango ez diguten arrazoia hauxe da, hau berau da. Orduan, nik uste dut, danok ulertu beharko genukela, ez dugula eskatu behar. Eta antibiotikoak erabili egin behar direla, baina erabili behar direla, medikoek esaten digutenean, eta medikoek esaten diguten
egun eta kopuruetan. Ez gehiago, ez gutxiago. Eta gero, sobratzen bazaigu, ez dugu edozela bota behar, ze edozela botatzen badugu, ingurume girora iristen da antibiotiko hori. Eta, aipatu duen bezala, horrek eragin badaka. Orduan, saiatu beharko genuke, sobratzen bazaigu, behar bezala botatzen, farmazien. Eta dokumentalean hainbat gai azaltzen dituzue, gainera ikertzaile, mediku, albaitarien testigaintzak jasotzen dituzue, baita infekzio gainditzea lortu duten pazienteenak ere, ezta? Bai, bueno, ikertzaileek, medikuek, albaitaroek pixkat esplikatzen digute zein da egoera, zer gertatzen ari dan, zergatik gertatzen ari dan, nola emandakioken asunto honi buelta, baina era berean iruditu zitzaigun pazienteen testigantza ezinbestekoa zela ulertzeko edonori gertatu zitzaien zeinen eta gainera kasu batean oso gauza arin batetik sortu zen. Orduan, pixkat danoi eragiten digu, nolatan, ze pertsona honek oso odisea pertsonal gogorra bizi izan zuen, etxean kristal batekin zauri txiki bat egin ondoren. Orduan, hori da gertatu dan bat, eta beste, eta horrek balio dugu ikusteko, ez dala pertsona gaixua, zaharra, edozeinik gertatak iguke. Eta beste pazientea da, da mutil bat, jaiotzeko gaixotasun badaka, eta jaiotzeko gaixotasun horren ondorioz, infekzio asko pasatzen ditu, orduan, garatu, resistentzia ditu, eta beste hartu du, bakterio oso resistente bat, pare batek kutsatu dute, eta ezin dio buelta eman. Orduan, bere testigantza ere gogor xamarra da, bai. Askotariko testigaitzak jasotzen dituzue, eta horrez gain, Espainian berria den tratamendu baten nondik norakoak ere azaltzen ditu dokumentalak. Lehen aipatu dut, irtenbide eta posible bat terapia berriak izan daitezkela, ez da? Eta, paziente, azkenengo aipatu dudan, paziente honen familia saiatzen ari dira terapia virusekin, terapia egiten, fagoterapia deitzen da, fagoak dira bakterioi bakarrik eragiten dioten virusak, oso espezifikoak dira, eta fagoek ezin gaituzte gu kutsatu. Bakarrik kutsatzen dute, eta gainera bakterio bakoitza daka fago jakin bat. Ez dea beste fago bat, bakterio batzuk ez dituzte erasotzen orduan. Ari dira, Valentzian emakume badago gai honetan oso ikerketa aurreatua dituena, aurkitu ditu mutilonek ditun bakterioi eraso egiten dioten fagosak, eta orduan orain ari dira medikoak eta aztertzen nola eman dakizkioken fago hauek mutiloni, eta lehen entxago batzuk egiten ari dira, ondo atera da dena, eta dena ondo jongo balitz, behar bada, aukera bat izango luke, baina munduko beste leku batzutan egin dira fagoekin terapiak eta arrakastatxuak, entsegu arrakastatxuak izan dira. Orduan, beste irtenbiderik ez dagoenean, aukera bat badela ikusten ari dira, eta entsegu kliniko bat ere prestatzen ari dira. Izan ere, dokumentala eraikitzailea da, eta egon daitezken konponbideak azaltzen ditu protagonisten bitartez. Eta horrez gain gainera, genero ikuspegia ere oso kontuan hartu duzue. Bai, gu saiatzen gara beti zientzian garai baten hitz egiten zuten gizonek eta emakumeak antzeuden behar bada gizon hoien babesean lanean, ez da? Eta gu urte asko daramagu Eluiaren gai honetan lanean eta saiatzen ari gara hor lehen lerroan dauden emakumeen lana ere ezagutzera ematen. Kasu honetan, eta bestetik, paziente bezala, ohikoa izan hori da, emakumeak izatea, ez da, medikoa gizona eta emakumea pazientea. Eta kasu honetan, esan dezagun, buelta eman diogula asunto hori,
adituak emakumeak dira, zientzialariak emakumeak dira gehien bat, punta-puntakoak dira, eta pazienteak gizonak dira. Gizonak ere gaixotzen direlako, ez da. Bueno, emakumeak ere gaixotzen gara, baina, bueno, kasu honetan gizonak dira. Beste bulto bat eman diozue orduan, eta okertzezu aldi manaiz gainera dokumentala euskaraz dago osorik, ez da? Guk ETB-rekin kontratu sinatuta daukagu euskaraz ekoizteko, eta lehen bertsio bat euskaraz egin dugu, eta euskaraz ikusi izango da ETB baten, eta, bueno, badaukagu beste bertsio batzuk, beste kate edo plataforma batzun bidez zabaltzen saiatuko garenak, bueno, uste dudulako izan dezakela interesa Euskal Herritik kanpo, baina protagonistak euskalduna dira eta Euskal Herrira di begira egindako lan bada. Protagonistak euskaldunak, baina gazteleraz eta ingelesez eta beste hizkuntza batzuetan ere zabaltzeko aukera duzue etorkizunari begira. Hori da asmoa. Bueno, azken finean, edonori, edonon, gerta dakiguken gauza bada, ez dago mugarik, arazo honek tokian tokiko buelta batzuk izan ditzake, edo leku batzutan, adibidez, bero handi egiten duen tokietan, edo Afrikako zenbait lekutan behar bada antibiotikoen erabilera, edo Asiako leku batzutan antibiotikoen erabilera oso kontrolatuta ez dagoen tokietan, arazoak eragin handiago izan dezake, baina mundu guztien eragina izan dezake, eta orduan, iruditzegu, edo non zabaltzeko moduko lan bat egin dugula. Eta itzulpen horiek aditurekin egin dituzue? Behar bada, adituren laguntzarekin egin dugu. Aditu tresna oso on bada, baina oraingoz, gainbegiratu egin behar da. Honek lana errazten du asko, baina gainbegiratu egin behar dira lan horiek. Aipatu duzu hori, EITB-rekin elkarlanean egin duela Elhuyarrek dokumental hau, baina horrez gain beste erakunde batzuen babesa ere jaso duzue. Bai, dokumental bat egitea oso lan zaila da, bazkide asko lortzen saiatu behar da, ezinbestekoa da. Eta, guk bidean lortu dugu Espainiako Fundación Española para la Ciencia y la Tecnología, Zientzia Ministerioaren menpeko erakunde bada, eta, bere laguntza eman digu, baita ere Eusko Jaurlaritzako Kultura Sailak bere babesa eman digu, eta, gero gertuxiago, osasun klusterrak ere laguntza txikitxo bat eman digu, eta, bai, bazkideak aurkitzea ezinbesteko lana da, oraindik falta zaigu, alor horretan, utxunetxoren bat edo beste badaukagu, eta horiek bete egin behar ditugu, eta oraindik jarraitzen dugu lanean, oso lan zaila da, eta bazkideak ezinbestekoak dira. Gainera dokumentalak aplika egitasmoan parte hartu zuen 2022an. Hori guretako pari bat izan da. Apika Audiovisual Lab izeneko egitasmo badaka Apika produktoren etxeak, eta guk gure proiektu aurkeztu genuen, eta horri esker lortu genuen gidoigintzan, produkzioan eta zabalkunde lanetarako aholkularitza oso aditu honek eman digute, eta horrek nik uste dut aukera handia eman digula bai gidoia hobetzeko, baina baita ere produkzio aldetik egin behar diren lanak hobetzeko, eta zabalkunde lanetarako behar diren dokumentu eta baliabide guztiak hobetzeko. Oso guk opari bat bezala jaso genuen, eta halaxe baloratzen dugu, eta beraiei ere esan genien, opari oso ona egin zigutela. Momentuz ez dago ikusgai dokumentala, hemendik gutxira egongo da, baina zein da jaso duzuen iritzia gertukoek, eta imaginatzen dut ikusi izan dutela. Aste honetan bertan lagun eta parte hartzaileen dako lako pase pribatu txiki bat egin dugu, honek balio dugu pixkat feedbacka ezagutzeko eta jendearen iritzia, eta hobetzeko balego, hobetzeko. Eta, jendeak ondo ikusi du. Gero nik uste dut hori ikusentzule esku utzi behar dela. Guk munduko ilusio guztiarekin egin dugu lan,
asko kostatu zaigu, onaino iristea, eta uste dugu dokumentu ulerterraz, atsegin eta erakargarri bat egin dugula, eta, bueno, jendea pozik geratu zen. Espero du ezagun, ikusleek ere iritzi bere izatea. Zein ondo, eta ikusleek gutxi gora bera noiz izango dute ikusteko aukera edo? Bueno, hori urruti gabe. Urrengo hilabeteetan, ETB-ri Laizterren pasako dizkiogu beharrezko material guztiak, eta nik uste dut urrengo hilabeteetan ikusgai izango dela, eta laster zabalduko dela. Diegongo gara beraz orduan, eskerrik asko Bego Zubia, Resistente dokumentalaren zuzendaria eta gidoigilea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, zuei, aukera honengatik. Eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldiarekin, orain arte.
Ordu batak pasata dira eta sozialdiari ekiteko unea heldu da. Horretarako, gaurkoan gurekin ditugu Alaitz Argandoña eta Carmelo Landa, kaixo bioi eta ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, memoria demokratikoko legearekin hasiko gara, izan ere legebiltzarrean gaur onartu dute eta araudiak memoria sustatzeko eta gerra zibilaren eta frankismoaren biktimen erreparazioak bermatzeko neurriak jarriko ditu indarrean. Nik uste dute kriston aurrera pausoa suposatzen duela, jende asko espero zuena, eta nik uste dute jarraitu behar dela lanean batez ere bermatua izateko. Batzutan legeak sortzen dira, baina gero kostatzen dena da bermatzea arauak berak edo edolako protokoloak. Eta beste aldetik nik uste dut jarraitu behar dela borrokatzen, azken finean ordekogu PP eta Vox, adibidez Kantabrian, bertan bera utzi dutela memoria historikoaren zera. Orduan, dana ezin dugu eman hori irabazita egongo balitz moduan, baizik eta jarraitu behar dela lanean. Egia da, 2 urte baino gehiago igaro dira Jaurlaritzak lege proiektua onartu zuenetik, eta orain onartu dute, egia da agian lehenago onartu behar zela olako lege bat, baina gutxienez badekogu orain. Bai, badaukagu eta zer da, ez da, ea zer ateratzen den, baina hor gai honen inguruan nik uste dut elementu batzuk nahiko politikaren filtroetatik pasatuta daude, eta nik uste dut aldarrikatu beharko genukela hau guzti hau planteamentu zientifikoago eta objektiboagoen bitartez egite, ez da. Adibidez, esaten da memoria historikoa EAen eta garai batekoa, gerra zibila eta frankismoa. Bueno, eta zergaitik ez da gaur arte jarraitzen, esan nahi dut hori batetik, ez? Gero, memoria zer da, biktimen ingurua hartzen da muina nagusitzat eta reparazioak eta bar. Bueno, hori importantea da, dudarik gabe, ez da? Baina biktima paino prebio bat egun beharko litzateke nik uste dut, eta da, memoria bera, hau da, errelatoa, hau da, historia, ze gertatu zen, hori finkatzea, nik uste dut importantea dela. Da hori ez da egin behar irizpide politiko edo parteko irizpideekin, baizik eta ahalik eta modu zientifikoenean, ez da? Historia zientzia bada, eta nik uste dut frankismoak, gerra zibilak dudarik gabe, eta gero frankismoak, zulo ikaragarria dauzka, historiaren ikerketan, ez da? Ikaragarriak, oraindik orain, ari gara hildakoak batez ere gudarien eta republikaren bandoko hildakoak aurkitzen eta ataratzen eta bilatzen, ez da, hainbat okitan. Ordan hor zulo itzela daude. Nik uste memorian lehenengo lerroan jarri beharko genukena da, ze gertatu zen. Zeintzu dira gertaerak, zein da relatoa. Nork egin zuen zer eta zergatik, ez da, hortik hasi beharko gineke. Eta gero biktima dira ondorio bat noski. Eta gero, bigarren kontu bat egon beharko litzateke eta da ardurak, erresponsabilidadeak, hau da, zergatik egin zuen, eta nola pasa behar zaio nolabait esan faktura historikoa, ez da. Gau, ze herritan bizi gara? Ni orain bihar joango nez Gernikara, pentsa, ema denpora pasatu zen bombardaketatik ona. Gernikan, oraindik orain, Gernikako bombardaketaren inguruan, hainbat zulo beltz daude, hainbat gauza ezagutzen ez direnak. Orda, memoria hortik hasi behar da. Ze gertatu zen benetan, nork egin zuen, zergatik egin zuen, oraindik ere eskakeo itzela daude, ez naziak izan ziren, hemen frankistek ez egiten ezer, hori ez da serio, ez da. Hasi behar dugu hori finkatzen lehenengo. Egia historikoa, errelatoa, ze gertatu zen, alde guztietan, nork egin zuen, zergatik eta hortik ze ardurak datozen. Ze gerra krimena badira, horiek ez dute amnistiarik. Hau guztia amnistiatu egin zen, bide batez esan da, ez da? Frankismoaren ondoren amnistiatu. Ez, gauza horiek ezin dira amnistiatu eta lehenengo ezagutu behar dira. Hori azteko, ez da? Bigarren, biktimak, oso importantea da, reparazioak egotea, biktimak, baina, klaro, zergaitik egiten da biktimen biktimizazio bat, esan nahi dut, biktimak klase diferentetakoak egiten dira. Berriro ere, biktimizatu, ez da? Biktima honak, biktima txarrak nortzu dira, biktima honak zergatik, eta biktima txarra baztertuak orain arte, ez da, iaia mende bat pasata, ez da? Ze gertatzen da hor?
Eta gero periodizazioa bai, zergatik mozten da hau Franco hil eta jarraian, ze gertatzen da ondoren urte asko daude. Franco 75ean hil zen. Pentsa, ez da, ia mende erdi pasada, eta ez dago memoriarik gerora. Ez dago biktimen sailkapen objektiborik, ze ez dago. Osea, gaur egun zailagoa gertatzen da, frankismoaren ondoren biktimen azterketa objektibo eta igualitario bat egitea frankismoan baino. Ze gertatzen da hemen. Atzo bertan, egon zen debatea kongresuan, suposatzen du gero hitz egingo dugula horretaz, da hor, klase diferentetako biktimak oso ondo markatuak agertzen ziren, ez da? Ordan zer da? Nik uste dut, Memoria Instituto batek, edo gogorak, berak, edo beste batek, edo historialariek egin behar duten ikuste elementu objektiboa sartu, elementu zientifikoak eta benetako memoria historikoaren oinarriak jarri. Agian Aranzadi elkarteak, ez dakit nok egin behar duen, edo historialariek, ez da? Azken finean zuk esaten duzuna, zientzia bat dala, bestea da interpretazio bat, orduan ean nork egiten duen arabera, olako pautak edo neurria jarriko dituzte, eta gero beste aldetik hor agertzen diren isunak, eta gainera garrantzitsela ematen diete isunei, eta nik uste dut hor faltatzen dela da bigarren partea edo berarekin batera joan beharko den pedagogia, hizkuntzan, zenolako historia ikasten dugun eta batez ere zuk esan duzunarekin batera joateko, oza, binot, jarraitzen baldin badugu historia bera ikasten, ez dago memoria historika, oza, nik uste dut hor egon beharko dela paraleloki hori pedagogia bat edo beste formakuntza bat arlo guztietan, ez da bakarrik gertatzen hezkuntzan edo ikastetxetan, baizik eta arlo judizialetan eta holan, memoria historikaren papera ere transversala izan beharko da, eta instituzio guztietatik pasauta, hori, gauza batzuk aldatu ahal izateko. Niri kezkatzen dagoena da, batez ere, zenolako gero bermatzerakoan hau noraino helduko den, porque beti dauz jende ez duela nahi edo ez duela ontzat hartuko, orduan zenolako pausoak emango diren hemendik aurrera, eta zu komentatu duzuna, gaur egun bersortzen ari diren garai horretako ondorio batzuk, hor pilpilan dauzenak, eta horren kontra joateko ezin dugu hau erabili, ez dakit nola esan. Gainera, memoria lege berria horrekin ikur frankistak desagertuko dira, tamalez, oraindik, ez dakizen bat urteen ostean, oraindik gurean ditugunak. Hemen gerta dakiguken gauzarik okerrena da, memoriaren da historiaren da iraganeren erabilera politiko bat egitea, hau da parteko erabilera, eta hori ari da gertatzen. Hori ari da gertatzen tamalez, ez da, hemen denpora luzez irabazleen historia idatzi da. Eta ordan importantea ziren irabazleak, eta beraien. Horretaz Gabriel Aresti dauka poema bat oso adierazgarria, ez da, hartzandari begira, esaten du, gure hildakoa ziren da beraien biziak, orduan hilek ez dute garrantziri, gurea dira. Eta beraien biziak eta hori epai, ez da. Horrela idatzi da historia, eta neurri batean oraindik ere idazten da, hori batetik. Eta bestetik, printzipio sasi-erligiosoak erabiliz, ez da. Etika eta moral berezi bat erabiliz, eta orduan berriro ere zeilkatuz biktimak, etak sortu, hitz egin dezaguna argi, ez da. Etak sortu zituen biktimak, horiek dana eduki behar dute eta dana daukate onarpen guztiak, eta aldiz, etaren inguruan edo eta modu zabalagoan estatuaren kontra borrokatu diren horiek ez dute inolako onarpenik, berdin hildakoa dira, estatua berak hildakoak askotan, baina horiek ez dira biktimak, ez da. Ze hipokresia da hori? Nik uste... Adibidez, indarkeri polizialaren biktima. Adibidez, hori dana argitu behar da, eta baremoa izan daiteke bakarri zientifikoa, historikoa eta objektiboa. Eta ez politikoa, eta are gutxiago partidista, ez da. Eta are gutxiago garaileen ikuspuntutik egindakoa. Hemen hori guztia argitzeko dago oraindik, da esan behar da. Hemen ezingo da memoria historikoa benetan egin, irizpideak horiek diren bitartean. Eta hori argitu behar dugu, nik uste dut. Orduan egia azkenean memorial demokratiko lege bat bai, baina egia jakin arte ez da arazoa edo.
Bai, nik uste dut azkenean irakurketa oso garrantzitsua dela, ez? Eta irakurketa hori guztion artean egin beharko dela, eta orain arte bakarrik irabazleek egin dut, eta orduan horrekin apurtzeko oso zaila izango da. Eta zuk esan duzuna, azkenean nik uste dut hor beti dauz batzuk etekinak atera nahi dituztenak eta beraien botere erabiliko dutena bere ibilbidera jotzeko honekin bebai, ez? Investidura kontuekin hasiko dugu orain, aurrekusi bezala, Feijóok ez zuen babes nahikorik lortu. Ez dakit jarraitzerik izan zenuten atzo eta haren egunko saioak, eta atzoko egunean Euskal Alderdiek hartu zuten hitza, eta EH Bilduk eta EAJak nazio auziari heldu zioten investidura saioetan. EH Bildu eta EAJaren diskurtsuak entzun ondoren, zer da nabarmentzen duzuena zuek? Bai, nik izan nuen aukera eta dedikazioa egin izateko ordu asko izan ziren, ez da, bi egunetan investidura saioie jarraitzeko, baina behar nuen jarraitu eta egin nuen, ez da. Eta, bueno, azken saioa atzokoa eta gero botazioa, dana jarraian gertatu zen, bueno, nahiko adierazgarri izan zen nik uste dut. Oraindik ere biharko saioa falta da, badakizue. Bihar dago bigarren botazioa eta seguruenik emaitzak ez dira askorik aldatuko, baina ondorio batzuk atara daitezke, ez da. Lehenengoa, eskuinak eta eskuin muturrak Espainian nahiko bloke homogeneoa da nahiko bateratua daukate. Hori da lehenengo konklusioa. Eta nahiko sendoa, ze 172 botatera zuten, 172 diputaturen botoa hau da. Ez ziren oso urrutibili gehiengo absolututik, lau botoren faltan. Bigarren Feijóo, edo esan da Alberto Núñez Feijóo, politikari eskuindar hori, galegoa, jatorriz, eta PPkoa, nik uste dut finkatu dela eskuin osoaren erreferente bezala. Bere diskursoa, bere jokabidea investiduran izan zen, oso eskuinekoa eta batzutan eskuin muturrekoa ere bai, nik uste dut, oso erasokorra, programa propio bat defendatu baino hori isildu egin zuen, eskuina batzutan isildu egiten ditu bere benetako intentzioak, eta egin zion eraso, PSOEren inguruan planteatuko den alternatibari, ez da aurretik egin zion eraso oso gogorra. Da eraso horren barruan, egin zien eraso horren inguruan, bildu nahi diren guztiei, Katalanei, Euskaldunei, eta ez da. Eta, klaro, arazoa da, nik uste, bigarren bloke honetan, egoera ez da insendoa, nik uste dut. Diferentzia parlamentariotan gutxi da, 178 botatera zuten, oker espanago, hau da, distantzia 6 botokoa da, edo 6 parlamentarioarena, baina egia da PSOEren inguruan elkartu behar den koalizio hori oso anitza da, esan nahi dut, eta oso talde eta referentzia askotarikoa da, ez da, eta batzutan ez dira oso ondo konpontzen gainera beren artean. Adibide bat emateagatik RZ eta Junts Katalunian, edota EH Bildu eta PNV hemen, edota Sumar eta Podemos. Estatu mailan, horretzen diazu. Orduan, alternatiba ez da erresa, ez da batera erresa. Eta ez dakit nik neuk momentu honetan, urrengo bilabeteetan, ze aukera egongo den benetan zerbait koherentea eta kohesionatua egiteko eskuin mutur horren parean. Edota agian berriro hauteskundeak egongo diren estatu mailan. Ni neuk usten dut zalantza hori hor, ez da ikusita ze gertatu den orain arte. Alaitz, hitza eman baino lehen, Estebanek eta Izpuruak esandakoen analizia egin du gurean gaur Inigo Aduriz eldiario.eseko kastariak, bera adierazpenak entzungo ditugu eta orain helduko diogu berriro. Talde abertzaleek garbi daukatela nun egon behar diren edo nun egongo diren urrengo legegintzaldian, ez?
eta izango da, hori, ezkerreko proiektu baten atzean. Eta egia da, batez ere EAJaren kasuan, ez dela izango bakarrik ideologia ekonomiko baten gatik, ze desberdintasun handiak daude EAJ eta ezkerreko alderdien artean alor horretan, baino bai argi eta garbi daukatelako ezin dela eskuineko bloke horri, ezin zaiola bloke horri gobernatzen utzi. Batez ere, bloke horrek eta Voxek planteatzen dituen ideien artean alderdi hauen ilegalizazioa dagoelako mahai gainean. Bi kontutxo aipatzeko, batetik aipagarria atzoko egunean lehendabiziko aldiz EH Bilduk EAJak baino lehenago hitz egin zuela, horrek esan nahi du boto kopuruan EH Bildu dagoela EAJaren gainetik edo boto gehiago eskuratu zituela hauteskundeetan. Eta gero bestetik baita ere, ikusi zen nola PPren diskurtsoan norabide aldaketa bat ez da, batez ere, EAJarekiko. Bai, nik uste dute zuk esan duzuna, azkenean Feijóoken hori aldarrikapenak edo bere diskursoa nik uste dut gogortu egin dela, keinu batzuk pila bat egon zirela bai Voxarekiko, bai bere alde gogorrean erekiko, nik uste dute eskuin indarra dagoela oso indartuta eta oso konpaktatuta, eta gainera hori apurtu nahi zuena, edo nik behintzat horrela ulertu nuela EAJaren diskurtsoan zelan esan zuen, PPkoekin bai, baina Voxekin batera esoa zen ez. Horrela izan zen, ez? Nik behintzat horrela irakurketa hori egin nuen, eta gelditu nintzen, ez du esaten ezetza Feijóori, baizik eta honekin jarraitzen baldin baduzue, koalizioari ematen diot ezetza, ez? Eta nik uste dut hori alde handia da, ez da ezetza 100%, baizik eta esaten duena da, Voxekoekin jarraitzen baldin baduzue, ezin dugu, gure atzean daudenek ez dute onartuko, baina zuen ezetza eman PPko zerari, ordezkariari, eta nik uste dut hori mahai gainean jarri behar dela, ni behintzat deigarria ikusten dut. Eta gero, bebai, zuk esan duzula, nik uste dut bloke hori guztiz konpaktatuta dago, gainera hor aldarrikatu zuen, ez dakizen bat, 6 autonomia erkideoan daudela elkarrekin lan egiten, 100 udaletxetan, nola haien arteko sintonia oso honean daudela momentu honetan. Baina beste blokean ikusten dugula, ez daudela bide beretik joateko pres, ez bakarrik EH Bildu edo EAJ, baizik eta zuk aipatutakoa, RC eta Junts, amnistiaren aldeko proposamena egiterakoan azkenean bi egingo dituzte, esan nahi dut. Eta nik uste dut oso garrantzitsua dela, edo beti gertatzen dela, hori eskerraldekoen arteko harremanak sendotzea, indartzea, eta amankomunean proposamen bat eramatea. Azkenean bestela, derrigortuko duguna izango da, bigarren hauteskundeak edo berriro hauteskundetara jotzea, eta nik uste dut hori izan aldala kezkatzekoa batez ere hori, diferentzia dala oso, aldea oso txikia da. Dinot, zuk aipatutakoa, 172, 178, eske dago hor kolokan. Eta atzoko diskurtsoen inguruan, gaurkoan Mertxe Aizpurua Euskadi Irratian izan da, eta adirazi du Feijóo iraganean dagoela hiltzatuta, Mertxe Aizpuruaren adirazpenak entzuko ditugu, bale? Uste ezer gutxi egin dezakeela, bide horretatik junda, ez? Europako hainbat herrialdetan, gerriko hori jartzen balin bada, ultra eskuinari da, ez? Eta bera lerrokatzen da ultra eskuinarekin. Ez zait iruditzen eraginek izango duela. Joan den hauteskundetara begiratzea besterik ez dago, lelo hiek ja, argudio hiek ja, ez diote kostea suposatu PSOEri. Argi adirazi du Aizpuruak ez da, Feijóok gutxi egin dezakeela, bihar beste bozketa bat egongo da, baina, zantzu guztien arabera ez da aurrera aterako bere investidura ez da, egia da, gehiengo osoa soilik behar duela honetan, baina babes nahikorik ez du momentuz, Feijóok. Hori da nola baita esan azterketa aritmetikoa ez da.
baina nik uste interesgarria dela beste pausutxo bat ematea, eta Alaitzek apuntatu ditu seinale batzuk, kezkagarriak, hau da, etorkizun hurbilean agian PPren da PNVren artean gerta daiteken elkar ulertze hori adibidez, baina hor blokeen oreka aldatu egingo litzateke, ez da, hori da posible bat. Baina horita gehiago ere bai, nik uste dut argi agertu dela bi egun hauetan, eta konklusio modura atera daiteke eskuinak, bloke hori daukala nahiko kohesionatua, nagusiki PP eta Voxen inguruan bizkartzen dena, ez da? Eta programa bat ere bai, eskuina badauka programa zehaz bat, eta da programa autoritario bat, neoliberala eta zentralizatzailea. Hau da, Espainia berrantolatu eta eredua, neurri handi batean, Estatu Espainiarra beti izan duena, ez da? Estatu zentralizatu bat, autoritarioa, eta bueno, bestelako bideetan atzera egin ere bai, autonomiatan barne, ez da? Nik uste hori dela. Aldiz, begira dezagun orain urrengo bilabetetan agertu beharko den alternatibara, ez da? PSOEk bizkartzen duena estatu mailan. Zer daukagu hor? Bueno, amnistiaren promesa hori dago, izen horrekin edo seguruenik beste izen batekin, baina nolabait esan, egin zen kriminalizazio eta penalizazio guztiura batez ere Kataluniara begira hori ezabatu egingo da, baina, klaro, ondoren zer? Ze amnistia hori, kasurik onenean, gertatzen bada ere, ate bat irekitzea da, bale? Baina zetoki emango zaio Kataluniari, Euskal Herriari, Galiziari, estatu horretan. Hor inkognita handi bat dago. Inkognita dago, nazio bakoitzean, ez dagolako estrategia bateratu bat. Junts eta RC edo eta EH Bildu eta PNV, ez dago, estrategia bateratu bat. Eta gero gainera, oinarrizko elementu demokratiko bat izan daitekelako, baina oso zaila planteatzen PSOEren aldetik autodeterminazioa, edo referendum bat. Horraino, heltzeko gauza ikusten dugu koalizio hori, PSN edo PSOE, hobe esan da, parkatu, PSOE eta Sumarren koalizio hori horraino aileatzeko moduan ikusten dugu. Ikusten ditugu gure aldetik PNV eta EH Bildu berriro ere Lizarra Garazi moduko aliantza bat egin eta estrategia bateratu bat definitzeko moduan. Katalunian Junts eta RC, nik uste dut hor interrogantea handia dauzkagula aurrean, da hori agertu behar dugu. Da gero detalle bat, hombre, ez da txikia, detalle batzuk konsideratuko dute detalle formala, baina ni egon nintzen jarraitzen Mertxe Espurua eta Aitor Estebanen interbentzioa, Mertxe Espurua izan zen lehenengo, parlamentario bat gehiago daukatelako, 6, eta PNV 5, hori izan zen arrazoi, ez da? Parlamentario talde handiagoa dauka Bilduk ja Madrilen, ez da? Baina biek ere, klaro, egin zuten interbentzio euskaraz da gazteleraz. Zergaitik nik nuen oso ondo ulertu. Katalanek egiten dute katalaneska, bitartekoa jarri badira, besteek itzultzailea badaukate zergatik. Nik ez dut oso ondo ulertzen hori. Egon gara luzaro euskararen erabilera aldarrikatzen han ere, da eman digutenean orain gaztelera bueltatzen gara. Ez dut oso ondo ulertzen. Da hemen ere gertatzen da, Legebiltzarrean eta Iruñako parlamentuan. Zergatik, bitartekoa baldin badaude, euskaldunak egin dezala euskaraz. Eta ez dakiena jarrai dezala medio teknikoiekin Madrilen. Eta hemen logikoena da, ez dakiena ikasbeza, ez da denporarekin hemen bizidenak ikasi beharko luke euskara, ez da. Orduan, nik alderdi abertzaleak konsideratzen diren EAJ eta EH Bildu, ez ditut ulertzen berriro ere gaztelera bueltatzen direnean. Ez dago motiborik, ez dago horretarako arrazoirik, ez dut ulertzen zergatik egiten dut. Orduan, ikusten dut, ez dagoela jarrera sendo bat. Horretan, hori, katalanak ikusten ditut jarrera, biak ere, jarrera sendoagoan horretan, horrez dute atzera eginda, hori logiko iruditzen zait. Pentsatzen dut, oraindik ez da desbelatu, baina Sánchezek komplikazio handiagoak izango ditula Junts eta Puigdemontekin, beste taldeekin baino negoziaziorako orduan. Eta seguruenik katalanek gauza gehiago lortuko dutela, jarrera sendoago badaukatelako, Sánchezen beraren da PSOEren aurrean, talde euskalduna paino. Pentsatzen dut,
nik nahiko nuke Euskaldunak ere agertzea hor jarrera irmo batean, baina ez daude momentuz ez daude. Hori esan behar da. Amnistiari dagokionez, ulertzen dut erabiltzea dinot investidura, jokatzeko karta hori, nik uste dut ulergarria dela, baina nik uste dut bebai beste aldean lehen komentatu duguna memoria historikoari jotzen baldin badugu, zenolako irakurketa egiten den, atzoko interbentzioetan askotan ematen zuen beste garai batean geundela, zenolako adierazpenak egiten zituztelako, eta nik uste dut badibidez Katalunian gertatu zana, izan zen beste garai bateko formula bat, kriminalizazioa eta hola. Orduan, irakurketa bat egiten baldin bada eta horrekin akabo egin beharko da, eta hori nik uste dut guztiok argi daukagula, barduan, agian ez da momentua, ez dakit nola esan, beti esaten dut gauza bera, bai hauteskundeak erabiltzen direla eta bai investidura erabiltzen dela olako negoziaketa egiteko. Horrek esan nahi duena da, ez dagoela borondate politikorik, baizik eta dago negoziaketa, zuk nahi duzulako hau eta nik hau, eta erabiltzen dugu momentu hau, pausuak emateko. Nik ulertzen dut RC eta Juntzen jarrera, ezinbestekoa da. Garai hau erabiltzen ez badute, akabo. Baina beste aldetik bai jarraitzen dut ikusten ez dagoela borondate politikorik... Estatuaren aldean. Bai, dinot irakurketa horrekin amaitzeko eta benetan aurrera pausoak emateko. Niri, kezkatzen nahuena da hori, zergatik momentu honetan erabiltzen den, ulertzen dut, ulergarria iruditzen zait, momentu honetan, edo momentu hau erabiltzea olako negoziaketa bat egiteko, baina horrek suposatzen duena da, edo begistan jartzen duena da, ez dagoela borondate politikorik. Niri bebai gustatuko litzateke gure aldetik egotea olako jarrera sendotzu bat, baina kezkatzen dagoena da hori. Beti jokatzen dugu bakartetan egongo bagina bezala, eta ez benetan borondate politiko batekin eta horrekin batera pausoak ematea. Eta orduan, klaro, investidura amaitu ostean ez dagoen ez ja presio hori, jarraituko dute pausoak ematen, edo utziko dute hor. Horrek ere kezkatzen da. Oso galdera hona da, Alaitzek egiten duena, nik uste dut, kontua da, noski, PSOE bera, eta Sánchez, behartuta sentitzen direlako, eta gobernua osatu ahal izateko, egiten dute, amnistiaren inguruan hor bidetxo bat, edo zabaldu, ez da. Claro, baina amnistia baldin bada lehio bat bakarrik, edo ate bat, eta ate horren atzean badago benetako arazoa, hau da, zetoki ematen zaion Kataluniari edo onartzen zaion zetoki Euskal Herriari, zetoki Galiziari, horretarako borondaterik ez badago estatuan, da nik ere uste dut, PSOEk ere ez duela borondaterik horretarako, behin da berriro agertu duri, zetoki eman behar zaio Euskarari ez Madrileko Kongresoan baizik eta Euskal Herrian, Nafarroan, kasurako, ez da? Zetoki eman behar zaio. Horretarako espadago estrategia borondate argi bat, bertotik, horregatik esaten nuen, bertotik Euskal Herritik beharko dugu ardatz indartsu bat, bai alderdi abertzalekin, da bai herritarrekin, aurrera egiteko, ez da, markatzeko bide hori. Nik uste dut horregatik esaten nuen, nik uste dut Katalunian momentuz jarrera irmoagoa eta bateragarriagoa ere ikusten dut Junts eta RC-ren artean dituzten kontradikzio guztiekin. Hemen ez dut ikusten alakorik, da gainera, zuk ondo apuntatu duzun moduan, PNV agertzen da sensibilidade zalantzazko batekin, bosengandik urruntzen bazara, agian bai, ez da? Eta PP berak bedena berriro esan zion, zuek hobeto konponduko zarete gurekin, PSOErekin baino, edo Podemosekin, edo Bildurekin baino, ez da? Esaten zion. Hor daude galderak, hor daude interrogazioak, hor daude inkognitak, eta ez dira gutxi. Eusiko dugu biharko saioaren ostean nola doa zen negoziazioak, egia da, hori. Sánchezek urriaren 16-erako deitu nahi duela bere investidura, baina ikusiko dugu, eta hurrengo astean baita ere, adi, egongo gara politika alorreko kontuei. Oraingoan hitz egingo dugu, badugu pantailaren beste aldean,
urriaren batean kilometroak izango da, eta horreta ikastolak antolatuko du aurtengo kilometroak, igandean ospatuko da beraz, Gipuzkoako ikastolen jaia, eta gurekin dugu Leire Agirrezagalaba horretako ikastolako komunikazio arduraduna. Kaixo, Leire? Kaixo. Entzuten nauzu niri edo ez? Arazoak ditugu? Bai, arazoak ditut, bai. Ez duzu entzuten. Ados, saietuko gara berriro konexio egiten? Orduan jarraituko dugu guk. Kontua da, etxe bizitza faltari aurre egiteko gaurkoan Donostian eta Bilbon, gai hori eztabaidagai izango dute. Donostian kasu adibidez, etxe bizitza hutsak dituztenei, zergak ehuneko 150 igotzea onartuko du Donostiako, edo onartu du ziurrenik Donostiako udalako osoko bilkuran, eta gero bestetik Bilbon, Bizkaiko hiriburuan, Bilbo gune tentsionatua izateko eskaera egingo dute. Erabakiak badirela aurrera pausu bat argi dago, online atari batean egon gara guk bilatzen, eta adibidez Donostia batean etxe bizitzarik merkeena alokatzeko, hileroko kostua, 900 euro dira. Eta Bilbon bestalde, 600. Egia da Bilbokoa merkeagoa dela, baina zehazki Bilboko etxe bizitzak 45 metro karratu ditu, logela bakarra, neurriak eraginkorrak, baina agian berandu datoz, ezta? Bai, nik uste dute gaineran, horregatik, batzutan begiratzen dugu estatu mailan gertatzen denari, batez ere, adibidez etxe bizitzarekin lotuta daukaten arauak sortzeko nahian egon zirelako, baina nik uste dut hemen EAJ BNVk esan zuela, ez zuela bermatuko, nik uste dut hori argien esan zuela, batez ere hori udaletxe bakoitzak hartu behar zuen ardurat gune tentsionatuak markatu ahal izateko, eta nik uste dut hori alde batetik kezkagarria dela, eta gero betikoa ez, nik uste dut garrantzitsuena dela muga jartzea. Alokairu enpresioen muga jarri beharko dira bai ala bai, ze batzutan diru laguntzak sortzen dira alokairu horiek ordaindu ahal izateko, baina azkenean diru laguntza horiek edo diru hori jabeentzat da, dinot, ez dauka eragina pisuan bizi direnen bizitzan, eta gero ikusi behar da nola bizitza garestitu egin den, eta nik uste dut oreka bat mantendu beharko dela. Eta ez dut ikusten adibidez, badauz puntu batzuk adibidez Bilbon, turistifikazioa dela eta nola alokairoen presioen igoera nabarmendukoa dela, eta nola hori ez da murrizten instituzioen partetik, ez? Adibidez, Aldezarrean bai, Aldezarreko elkarte batzuk bildu ziren eta atera zuten gida bat, ez? Dinot, behintzat, pisu turistiko gehiago sortu ez izateko, eta orduan eskubidea daukate komunitateek, bai, esateko beitu nire komunitatean ez dugu jarriko eta onartuko dugu, erregistroatuko dugu akordio hori, eta horrelan behintzat murrizten dituzu, eta nik beti esaten dudan, azken finean etxe bizitza izan beharko da eskubide bat, eta azkenean negozio bat bihurtu dute, eta horrekin ez goaz inora, ze azken finean jende pila bat kalean bizi da, eta nik uste dute haien gan bebai pentsatu beharko dugula, eta gero beste aldetik elkar bizitza apurtzen ari gara. Gazteria ez da gelditzen beraien auzoetan, baizik eta ies egin beharko dute ezin dutelako alokairuak ordaindu, eta zer suposatzen duen horrek, ez? Ze jende mota geldituko da auzoetan, eta nik uste dute hori, etxe bizitza dela gai bat oso garrantzitsua eta oso transversala izan daitekela. Orain jarraituko dugu gaiarekin, baina badirudi Leire Agirrezabala gurekin dugula berriro, izan ere urriaren batean kilometroak ospatuko da, hau da igandean, eta oraingoan Orereta ikastolak antolatu du kilometroa, eta zehazki, Leire, zurekin gara gaiari heltzeko, ez da? Leire Agirrezabala Orereta ikastolako komunikazio arduraduna. Kaixo, Leire? Kaixo, egunon. Azaldu dut, ez da? Igandean ospatuko da kilometroak Gipuzkoan, dena prest duzue errenterian, eguraldia lagun izango duzue gainera, ez da?
Bai, hala dirudi eta aste guztian zehar ere bai, eta horrek egia esan laguntzen du prestaketa lanak ere batetik errazten eta bestetik animoz eta ilusio gehiago sartzen. Eta, zuk ongi esan bezala, igandean dugu jai handia eta pasaden urritik, Ibarran Uzturpe ikastolaren eskutik, testigua hartu genunetik, urte guztian zehar hainbat eta hainbat ekintzain ditugu, kilometroak urte luze eta oparoa dela esan dezakegu, eta igandian kilometroak egunarekin ginga jarri nahi diogu urte honi. Gipuzkoako ikastolen jaia ospatuko da, eta Errenterian 4 gune izango dituzue, eta 3 azpigune, ezta? Bai, hala da. 4 gune nagusi izango ditugu, galletera, esmalteria, lino eta herrilloa deitu ditugunak. 4 gune horien izenak nolazbait urte guztian zehar landu nahi izan dugun ari berari jarraituz sortu ditugu, eta da, gu gerala izan ginelako, eta gure herria hainbat urtetan zehar behintzat oso industriala eta faktoria asko izan dituna izan da, eta izen horiek faktori horietatik datoz, eta gainera gune horiek egoko dira faktoria horiek zeuden lekuan. Eta gero, 4 gune horietako 3 azpigune bat izango dute, elkarren oso onduan daudenak, eta hor ere hainbat eta hainbat ekitaldi izango dira. Azpigune orduan guztira Errenterian, eta iganderako egitarau oparo antolatu duzue. Zer duzu nabarmentzeko egitarau horretaz? Zaila izango litzaidake gauza batzuk besteen gainetik nolazbait jartzia, ez? Euskara eta euskal kultura pixka bat ardatz hartuta arlo eta esparru desberdinetako ekimenak izango dira, adin eta gustu desberdinetako ekimen mordo bat ere bai, musika, eskulanak, bestelako tailerrak, ipuin kontalariak, dantza, enizuke jakingo esaten. Esango nukena da, jendia animatuko nukela etortzera eta egun, goxo eta eder bat pasatzea. Egitarau Zabala beraz igandean Errenterian, urrian azaldu duzu, lekukoa hartu zenutela kilometroak antolatzeko, eta gainera Orereta ikastolak aurten 60 urte bete ditu, ezta? Bai, hala da. Nolazbait esateko, Orereta ikastolak aurten 3. aldiz antolatuko du kilometroak bere historian, lehena 1984 urtean izan zen, bigarrena 1989an, eta 2023koa izango da 3. Eta egia da, besteak beste, erronka honi heltzeko ikastolaren 60. urteurrena ere, aitzakietako bat, edo ez dakit nola esan, ez? Animatzeko azitxo bat edo izan zela. Eta, lehen esan bezala, 60 urte hauetako historian, parte izan dien guztiei eskerrak emana izan dizkeiegu urte guztian zehar, 60 urte hauetaz gogoratu nahi izan dugu, bai ikastolari dagokionez, eta bai gure herriari dagokionez, eta igandian, aber guztiari zea polit bat, bukaera polit bat ematen diogun. Beraz, igandean Egitarau Zabala eta eguraldi ona Errenterian, eskerrik asko gurekin izateagatik, Leire Agirrezabala, Oreretako komunikazio arduraduna. Eskerrik asko, Leire. Eskerrik asko zuei tarte hau eskaini izanagatik. Beste bat arte. Ez dekogu denbora askorik hainbat gaiei heltzeko, orduan jarraituko dugu etxebizitzaren aferarekin, lehen aipatu duzu, dirulaguntzak adibidez badaude, baina askotan gainera dirulaguntza horiek presioen espekulazioa dute ondorio, demagun, etxebizitza batek 600 euro balio ditu, baina gazteok eta dirulaguntzak jaso alditugunez, orduan presio horiek doaz handitzen. Orduan askotan esaten dena da, dirulaguntzak ez direla soluzioa, ez da, bakarrik egiten dutena dela arazoa estali, edo. Carmen ez dakitzen. Bai, nik uste dut
hartzen da gai hau etxe bizitzena, eta beti batez ere alokairuen garestitzea hirietan, dalako referentziak hartuta, ez da? Eta ni posten naiz gaur Donostian neurriren bat hartzen bada eraginkorra, beste utzi dauden etxeak merkatura atara, eta gainera neurri fiskalak onartu hori provokatzeko, ez da? Ez dago eskubiderik hiri handi hauetan alako premia dagoen tokitan hainbat etxe utzik egotea eta mantentzea urtetan espekulazio utzez askotan, ez da? Espekulazioa da motiboa. Batez hiri hauetan, zergatik, fondo putreak eta daudelako atzetik, itxaroten ia noiz alduten harrapatu hori eta bihurtu euren negozioaren parte bat. Eta negozio ikaragarria dago. Etxe bizitzan, osasun sisteman edo hezkuntzan bezala, era bat mugatuta eduki beharko genuke horti negozio egiteko posibilitatea. Da hori da konpondu behar dena, ez da? Ezin da etxe bizitza bezalako oinarrizko eskubide bat negozio izan. Eta hori da kapitalismo basati honetan, neoliberal deitzen dugun honetan gertatzen ari dena, eta gure hirietan, Donostian da Bilbon, argi eta garbi. Eta gorantza doa negozioa, eta gero eta larriagoa da egoera. Nik uste plangintza multiple bat egin behar dela. Zergatik garestitzen dira inbeste Bilbon edo Donostin etxe bizitzak. Bueno, fenomeno bat nabarmena, turismoaren mota, ze turismo mota datorren. Eta nola turismo horren inguruan ari den merkatu berezi bat ateratzen ja, alokairuak ez dira luzerako, ez dira ere hilabete batzutarako, dira batzutan astebeterako. Eta aldakorrak eta horrek prezioak goraka eramaten ditu ikaragarri eta fondo putre horiek gainea erosi egiten dituzte etxeak gero espekulazio sistema hori garatzeko. Beste elementu bat ikasleena, ez da? Hainbat eta hainbat ikasle etorri behar dute urtero, hemengo etxetara, eta orduan esaten da, bueno, 9 euro, bale, baina sar daitezela 6-8, eta hola banatu prezioa eta hor konpon Marianton. Bueno, zergatik ez dugu politika bat pentsatzen hirietan ikasle erresidentzitarako, ikasleentzako gune egokiak bere ikasturtea egin dezaten, gero udan gainera joan egiten dira, eta zergatik ez da hori egiten. Gero, etxe bizitza alokairu publikoa zergatik ez da promozionatzen, horretarako parke bat atarata, ez da. Hori guztia ez da egiten, ez da neurriz egiten, hau da, ez da plangintza bat estrategikoa egiten, da ondorioak dira fondo putreak eta hori provokatzen dituztenak. Nik uste dut oso arlo arriskutsua dela herritarrontzat eta ikusten da gero eta arazo handiagoak planteatzen direla. Esaten diazu, merkeena Donostin 9 oso merke eruditzen zait, ni daukadan informazioaren arabera oso zaila da 9 euroko etxe bat lortzea Donostin. Gaur egun, oso zaila, askoz gorago daude alokairuak, ni dakidala ez da. Eta goraka doa, esan edo, klaro. Eta gero badago ere formazio edo esiketa puntu bat etxea jabegoan eukitzea edo ez da. Zergatik ez dugu kultura hori aldatzera jotzen. Ni bizi izan naiz urte luzez Bruselan esate baterako, eta Bruselan jenteak ez zuen erosten. Etxea alokatu egiten zuen oso etxe honak eta baldintza honetan parke publiko bat zegoelako. Eta Brusela jentea doa urte batzuk egitera eta gero alde egiten du, orduan alokatzen zuen hori, eta baldintza ziren, edo ikasleentzako ere, nik ikusi izan ditut, baldintza ziren oso onak, ez da, konparatuz. Zergatik jenteak eduki behar du bere etxe propioa, ez dakit, eta gero orain etxea erostea dagoen baldintzatan, hipotekekin, da bar, ez da, euriborra gorantza, eta bar. Nik uste, hemen ez dut ikusten plangintza integral da estrategia egoki bat, etxe bizitza oinarrizko eskubide bezala bermatzeko batez ere gazte jenteari eta bikote gaztei eta familia proiektu bat daukan jenteari. Ez dut ikusten. Eta kontrara ikusten du merkatuko putreen esku uzten dela hori eta turismo mota honen, turismo mota daude, turismo mota honen menpe uzten dela, ez da, eta horrek okerrera jotzen du. Aipatu duzu turismoaren kontua eta kontua da, gai hau etxebitzaren afera eztabaidagai izango dela Bilbon eta Donostian, baina ez da bertara mugatzen, adibidez turistifikazioak eragina du
adibidez, Bizkaiko kostalde osoan. Eta hori dela eta presioak gero eta gehiago alokatzen dira, igotzen dira, edo, zuk aipatu duzun bezala, ez dira epe luzeko alokairurik eskaintzen, bakarrik epe laburrekoak, eta behitu, adibidez Donostian jarriko duten legea dela eta 1.500 etxe bizitza jarriko dira alokatzen, eta hori badira. Orduan, ondo dago egia da, Donostien eta Bilbonolako zeo zer egitea, baina agian herri guztietara zabaldu beharko genuke. Nik uste dute azkenean da, otarekin gertatzen den gauza bera, ez? Edo bermatzen duzu olako gauza bat leku guztietan batera, edo bestela egiten duzuna jendea mugitzea leku batetik bestera, ez? Baina dino zentzua dauka. Baina nik uste dute hemen falta dena da hori proiektua, baina ez bakarrik etxe bizitza, baina izan beharko da transversalagoa eta jende guztiarekin partekatuta, azken finean batzuk erabakitzen dituzten arauak edo proiektua guztiok pairatzen ditugu, eta nik uste dut hori jendearen parte hartzea oso garrantzitsua dela, eta gero beste aldetik esango nuke hori etxe utzik daudenei dagokionez, batzuk izkutatuta daude. Ez daude benetan zerrendatuta zenbat etxe utzik dauden, eta gero beste aldetik betikoa. Beti izango da negozio bat eraikitzea berriak besteak moldatu baino, beharrean. Eta nik uste dut hor bebain negozio bat dagoela. Bilbon planteatzen dira eraikin berriak sortu behar direla, baina ez dute kontutan hartzen zenolako etxe utze kopurua daukagunla. Eta nik uste dut hori aztertu beharko dela, eta beste erabatean planteatu azken finean hiri eredua hitz egiten ari gara. Ze etxe bizitza, ez badeko zerbitzu publikoak ondoan, ez da zertarako balio. Eta nik uste dut plan izan behar da integralagoa. Eta inork ez du hartzen hori, batez ere espekulazioa dagoela atzeko partean, eta borondate politiko horik ez dagoelako, ze hor interes batzuk dauzatzean. Bestelako gai bati helduko diogu oraingoan, modu labur batean biok daukazuen aukera hitza hartzeko, greben inguruan, sektore publikoan 2 greba egun deituta, bat azaro urriaren 25erako eta bestea abenduaren 19erako, eta horrez gain, orain hezkuntzak beste greba bat deitu du, egia da, gehiengo sindikalak ez duela deitu, baina urriaren 24erako beste greba deialdi bat. Egungo egoera tamalgarria da sektore publikoan, ez bakarrik langileen baldintzei dagokionez, baizik eta baita ere gizarteak jasotzen duen zerbitzua. Nik uste dut privatizazioa hor daukagula, zerbitzu publikoa zalantzan dagoela, edo bentsat geneukan eredua, eta nik uste dut zerbitzu publiko eta duina nahi baldin badugu kaleratera bar da, eta ez nago bakarrik esaten hezkuntzan, hezkuntzan, osasungintzan, eta hainbat esparroetan, eta nik uste dut bakarrik mobilizatzen lortuko dugula aldaketa bat. Azken finean ikusten dugu, auzo elkarteen federazioa hasiko da berriro osasun zentroen aurrean konzentrazioak deitzen, azaroren 11an bebai aterako da mobilizazioa osasungintza publikoa eta duinaren aldekoa, hordeko greba feminista zaintza arloan dauzen buelta emateko, nik uste dut jendea mobilizatzeko prest dagoela. Pandemia ostean zegoen kezka hori jendea zegoela ez dakit indar ateratzeko kalera, ikusten dugu jendea dagoela prest mobilizatzeko, eta gainera beti ikusten dugu etekinak lortzen direla mobilizatzen baldin bagara. Bihar plenorara emango dute Hiri Berdeak taldea hori Zuhaitzen mosketa dela eta nik uste dut horrekin naiz eta mozioa aurrera ez joan, nik uste dut aurrera begirako proiektuak egiterakoan jendearen iritzia kontutan hartuko dutela, eta bakarrik kontutan hartuko dute hiritarron iritzia kalera ateratzen baldin bagara. Azkenean gizartea konturatu da zerbitzu publikoetan kriston gainbera egon dela, eta horregatik mobilizatzen hasi dira. Hala ere bitartean, Urkulluk adierazi du, ez dagoela greba egiteko arrazoirik, eta olakoak entzun ditugu azken asteetan. Hori esan behar nuen, ez da, ondo apuntatu duzu, begira, hemen ni harrituta gelditzen naiz, ze dimensio ideologikoa hartzen duen grebaren asunto honek, ez da, nola sartzen den EAJ-ko buruzaitza, Urkullu bera eta Ortuzar bai, eta Alderdi Egunaren inguruan ere
erasoka etorri dira, langileen kontra, da sindikatoen kontra, eta greba egitearen kontra, da diozu, aiba. Begira, ze jarrera daukaten hauek, era berean ikusten duzu Estatu Batuetan Joe Biden hartzen du megafono bat, eta joaten da, jarrera electoralista da, bai, badakigu, baina joan da, autogintzako sindikatuekin bat egin eta greba apoiatzen diozu. Bueno, edo Urkullu daude euren norabidetik kanpo, edo gelditzen ari dira benetan 1918 mendean. Hau da, gauza nabaria da, gainera kontradizio handietan, ez da, gauza nabaria da Euskal Herrian sindikalismoari esker, sindikalismo borrokalariari esker batez ere LAB, ELA eta Steilas dalako sindikatuei esker, lortu dela errebindikazio maila importante bat. Alata guztiz langileek, funtzio publikoan esate baterako 10 urte daramate, komeniorik egin gabe, eta 20% galdu dute erosalmena azken 3 urtetan. 20%. Ordan greba egiteko motiboak hor daude, ez da, biztan da. Eta gainera, greba egitea guztiz interesgarria da langileentzako. Eta beste elementu bat gehitua, hemen mundua mugitzen duena langilea dira. Eta ez lehendakariak. Osea, hemen aberastasuna sortzen duen jentea langilea gara eta ez lehendakariak edo partidu buruak. Hori argi eduki behar da, beraz, erabat zuzena da greba deialdia, multiplikatu egiten ari dira, zeo zergatik, eta nik espero du langileak lortzea helburu guzti horiek, eta espero du gainera, espero dudana da Urkullu bezalako politikariak erretiratzea bizitza publikotik. Gainera, sektore publikoko langileen aldarriak ez dira soilik baldintzetan, lan baldintzetan edo soldata igoretan, baita ere behin-behinekotasuna jaistearena, eta, eskumena Espainiako gobernuaren esku egon beharrean, Jaurlaritzaren esku egotea. Asko hitz egingo dugu honen inguruan, denbora barik gelditu gara beste behin ere, eskerrik asko gaur gurekin izateagatik, Alaitz Argandoña eta Carmelo Landa, eta hurrengora arte. Eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin. Orain arte.